Kaixo, gaurkoan haur txikientzako liburu batzuk aurkeztuko dizkizuet. Kasu hontan hauek ez daude euskeraz, erderaz dira. Gure kasuan asko gustatzen zaizkigunez itzuli egiten dizkiogu haurrari oso gutxi itzuli behar delako. Eta orain ikusiko duzue zer dakarren barruan. Nun dago Leoi jauna eta nun dago Amona Mantangorria. Zer du honek? Horri bakoitzean animali bate nun dagoen galdetzen dizu. Kasu hontan, nun dago jirafa esate dizu. Haurrak zer egiten du? Telatxoa altxa eta jirafa aurkitu. Hainbat animali daude tartean, eta azkeneko animalia beti liburuko animalia da. Nun dago Leoia galdetuko diogu haurrari. Eta haurrak hemen aurkituko du. Nun zaudezu, ispilu bat aurkituko du liburu guztien bukaeran. Hau ere, berdina da, baina beste animali batzuekin. Pilo bat daude, pinguino bati buruzkoak eta beste hainbat, ez ditut orain denak gogoratzen. Guri eta gure 2 urteko haurrari pila bat gustatzen zaizkigu. Eta erderaz izan arren, guk itzuli egiten ditugunez, ez zaigu asko axola. Espero gustatu izana, hurren arte.